Iraitz Lizarraga, ongi etorria Atxapera. Bai, eskerrik asko. Nola aurkeztuko zaituz? Eta zure zerrenda armaigabea da. Aktore, irakasle, idazle, zuzendari, sortzaile, akrobata. Holaxe ondo nik uste, Nahikoa da, ez? Bai, horrekin nahikoa uste, ez zaizula ezer eskapatu. Dira urte batzuk behintzat, jarduera batean baino gehiagotan ari zarela, ez? Bai. Eta batzutan elkar gurutzatuta, lan ezberdinak batera eginez, ibilbide bat egiten ari zara. Hori eramangarria da? Bueno, nioen goz ondo eman dut, pixkat batzutan nola kableak eta kruzatzen zaizki, baino bai, azken finean harremana badute. Za guztik, egiten junten jarduera guztik harremana nolabait badute, o nik ematen diet. Zuk lotura bilatzen Nik lotura bilatzen diet, bai. Ez, eurer dezakete momentu batean nekagarria izatea iritsi daitekela eskolak ematetik, ensaio batean sartzea eta era berean buruari bueltaka ematea zure sortzaile lan baten inguruan. Bai, egia da, nekagarria dela batzutan, gehien bat, frente asko dituzulako irikita, ez? Baino, gertatu izan zide baita ere, nire bizitzako beste momentu batzutan, igual enfokatu egon naizela gauza batian, da talare behar nun gauza gehiotan egotea. Baina bai, egia da batzutan nekioi nabaritzen dela. Eta demagun bakarrik langintza bakarrean dagoen artisau bat, edo soilik idaztera dagoen idazle bat, edo soilik bertxotara dagoen bertxolaretekin topo egiten dezunean, sentitzen dezu alako, inbidia ez dute esango, baino, ez, hau bakarrik horta dago, eta nire nago 11 gauzetan. Bai, batzutan bai, eta inbidia eta batzutan nik nire burua ere esaten diote, zentratu beharko nukela gauza batian, edo, behintzat denboraldi batian, ez da, zentratu gauza bakar batian eta horriekin, baino eskikero nahi gabe atatzaizki gauzak, ez da, ni bilatzen jutela, pazian. Zure gana datoz. Bai, ez dakit, zirkuan hau eta antzerki obra bat proposatzen dira eta esan, ezin dut utzi. Ja, eta hori osagarritasuna bilatzen duzu, denbora bilatu. Bai, denbora bilatu, osagarritasuna bilatu, gauza baten ikaste dituten gauzak bestean aplikatu, eta nolabait ere transmisioi egin, ez, baita ere. Horrek nolabait ekartzen du ere zu, 24 ordutan nolabait egotea ekinean, ez da? Bai, alaxe da, eta askotan kotxean, askotan pentsatzen dut, egia da, holaxe da. Ideia asko etortzaizkit kotxean, baita ere asko ideiatzen dut, eta alaxe etortzaizkit, eta nolabait ere memorin gordetzen ditut, eta batzutan trampa egite dut, eta WhatsAppen daukat talde bat nekin nire buruarekin, eta audioak biltzen dizkio nire burua, eta holakoak. Ja. Eta atera bidea edo, haute egiteko gogoa dezunean, zer da zure aukera? Mendira joaten zera, kanpora zoaz, o zer egiten dezu? Piztina eta korrika, bai. Kirola orduan? Kirola, bai. Bueno, askok eta askok ezagutzen zaituzte gure zirkoan behar bada urte gehien egin dezuen partaidetako bat zarelako. Hain justu denboraldi honetan ez zara atera. Lesio bat arteko, ezta? Bai, hori da. Bai, ni hasieratik nago gure zirkuko proiektuan, sortu zanetikan, hasierako abentura hortatik, eta 5 urte ustetin ditutela, eta 6. honetan, ez nagoz eskumuturra puskatu nun, hoxe. Nire ebaditzeko egun horietako batean bizikleta hartu nun, erori eta eskumuturra puskatu nun da, operatu behar izan ziaten, eta denboraldi hau behintzat galduta. Galduta edo. Eta dagoeneko ja dena esan da dago, baina zer gehiago esan daiteke gure zirkoaz? Ez dakit, nik uste urtero zerbait berria proposatzen dula, eta orduan oraindik asko daukala esateko gure zirkoak, ez? Ez dakit, hoxe, oraindik ere baukala gaitasuna gu harritzeko, ikuslegoa harritzeko, eta asko daukala emateko oraindik iritze zait, bai. Gogoan dute horlako elkarrizketatean Jon Plazaola aktoreak aipatzen zuela gure zirkoa sortu aurretik ere ametsura buruan zuela Ikerrek eta uste okerrez banago Andaluziako grabazioen joan etorrietan aipatzen zula eta hauek erokeritzat hartzen zutela.
erokeri hori errealitate bihurtu da, baina zu bazarela artista, deportista eta mila gauza horiek zarela, izan da ere nolabait, ez bazterreko, baina ez ohikoak ez diren jarduerei nolabaiteko oreka bat emateko hainbat pertsonentzat, ez? Esan dut, urte osorako jarduera bat gure zirkoak bermatzen duelako. Eta hori lorpen handia da, ez da? Hoi kristona izan da, eta alde horretatik nik eskertu pila bat Ikerrekin duen lana, eta proiektu hau, eta nik benetan, nik bai trapezioa ikasi nun, telak ikasi nituen soka, baina ez nun uste inoiz hortaz biziko nitzanik. Eta nik esaten, ni naiz aktorea eta akrobaziak egiten ditut, baina ez nun ikusten nire burua hortaz bizitzeko, ezta? Eta bapatian, holaxe, proiektu hau etorri zen, eta gaina, proiektu sendo bat, eta esatezula, ostras, ni hontaz bizi nahitek, eta ni bezalaxe, beste jende asko, ez da baita ere Euskal Herri mailan zirkua praktikatzen, ze makina denbora pila batian, baina, eskolak ematen eta lortzezun nolabait aurreatatzea, baina ez, artistikoki edo. Zirkoaren hainbat jarduera aipatu dituzu, badira mito batzuk zuen jardunari lotutakoak, bat da arriskuarena, defendatu ezazu zure jarduna, gurasoak ikusten ari badira. Defendatu oso erresa, ontsa esango dizut. Damak ezkit urte pila bat, hor 9 metrota gauzak iten, eta sekula ez zait ezer pasa. Eta egun baten bizikleta hartu nun, eta eskumuturra puskatu nun. Listo. Hain erresa. Eta simplea. Holaxe. Baina era berean... Ez, benetan importantea da segurtasun neurrik hartzea zirkoan eta hartzen dira, eta kontzientzia handia dago horren ingurun, ez? Nik uste gehoz eta gehiago, askotan rollo bada, ez? Protokolo guztik eta bete beharra, segurtasun protokolo guztik eta homologazioak eta ez dakitzen, baina beharreko gauza bada. Eta geroz eta garrantzia gehiago dauka, bai. Eta sustatu beharko liratekeela olako eskaintzak ere, ze behar bada, ez dut esan gorokorra dela, baina sustatzen da asko gizartean kirola egitearena, ez? Eta zuena bada jarduera fisiko bat ere, ez? Bai, jarduera fisiko da, baina ni beti esan dut. Artistikoa. Bai, hoi da, artistikoa da, sormena bultzatzen du, espresioa, adierazpena, eta gero nik uste denak mundu guztiak egin dezakela zirkoa. Igual, ez dizkizu ingo 50 mortal segidan pertsona bate, baina nik ikusten dutenez eta klaseak ematen hori ikusten dut, ez? Denetariko aurrak etortzaizkigu guri, batzuk psikomotrizia aldetik jaioagoa diana, beste batzuk baldarxagoak, eta denak egiten dute zerbait. Eta guztua atatzen dira, eta gero baita ere talde lana dago, elkarlana, takit. Zure jarduera guztien artean behar bada hori aukeratu gozenuke? Baten bat aukeratu beharko bazenu, egiten duzu guzti horretatik? Ni beti esan dut antzerkitik. Bai, ni beti hortikan nator, antzerkitik nator. Eta beti horre onda, ez? Naizta zirkoan egon antzerkia horre onda, eta nik uste antzerkira noala baita ere. Gainera, badago kointzidentzia bitxi bat, ze Ekaine gure zirkoko zure kidea, eta zuzeu elkarrekin egon zineten, okarez banago pupu eta lore zineten, ez da? Alaxe ezautu ginen. Bueno, ezautu ginen, justo Ikerrek eta entzuten Poxpolota konpainian zabat agurra, uste izan zala, Leidorren Tolosan, eta horre ezautu nun Ekain da. Malabarista ba, gaztea, eta tipo xelebrea, eta goatzen izan ginela ni eta beste lagun bat makilatzeko trukuak esaten, eta gero Pupu eta Loren kointzitu genuen, eta gero zirkoan, klaro, bai. Baina Pupu eta Loreko garai hartan etzen ekiten gerora zer zetorrenik, eta orduan hasi ginen, bai, justo zirkoko lehenengo emanaldia, zezen plazan nintzen lehenengo emanaldia, hortikan, bai, hortikan goatzen naiz biokatu aletxatak ginela, Bilbon Pupu eta Loren emanaldi bat genulako. Bai, justu kointzituzun hor hasierak. Bueno, aktore bezala, hainbat obratan parte hartu duzu, aurrei begirakoetan, helduetan, eta akrobazia eta zirkoa lotuta, zuri egokitu izan zaizu, martxan dauden antzeslanetan sartzea, ez? Adibidez, oitako bat, Zaldi Urdinak. Nik jakin nuenean, Zaldi Urdina ikusita gero, antzeslan horretan,
dagoeneko lantalde bat egin da zenen, aldez aurretik sekulako prestaketa lanak egin eta gero, obra batean sartzea, iruditzen zaitu ibe, dara salto mortal irukoitza, ez da? Bai, hala da, bai. Bai, eta tokatu zait, beti esatet, ni espezializatuko naiz ordezkapen espresetan, porque gaina oitakotan deitzi zute ez da izaten, bueno, batzu denborakin izatea, baina... Ala, beharrez izaten da, zerbait bai, kasu honetan, aktore batek hankapuskatu zuen, eta esan ziaten bezakit, astebeteko kontua izan zen. Deitu ziaten astelen batean, eta... Zazki antzelen oso ezaguna izan zela, ikusle asko ikusi dutena. Astebeteko epean edo bi asteko epean oso zaila da mekanismo guzti horiek barneratu egitea. Zer da, lanik igual estresantena, antzez lana hasi aurretik, adibide hori, adibidez? Bai, dudik gabe. Gero antzez lanan egunean, bota egiten duzu, baino hasieran, mugimendu guzti kontrolatzea eta testua bigarren mailako zerbait. Gehiago da mugimenduak, gaina talde lana da honean, koreografiak eta... Bai, antzez lan horretan gainera, esaldia edo erreztizatzen ez zeudenean aktoreak ere taula gainean zeuden. Bai, denbora guztien. Tengabe zerbait egiten edo osatzen edo laguntzen. Ispilu batzu geneuzkan eta ispilukin bai estruktura batzukin bartzian eta bai. Eta mugimendu zehaz batzuk zidan. Bai. Eta orain txalo konpainiarekin zabiltza, ezta? Hoi da. Bai, azkeneko, intzuten vaginaren bakarrizketak, 10 urte edo intzuten, dagoen berriz atera dute 3 aktorekin. Eta hor baita ere, aktore batek utzi zuen eta uga ordezkatzen sartu naiz. Baita ere, hola, pinpan, ensaio gutxikin eta aurrea. Bueno, orain udazkenean, lanku etxearen eskutik estreinaldi bat izan da, teiatupean antzeslanarena. Eta esango nuke hor, alma materra zareraz, idatzi, zuzendu, eta esango nuke prozesu oso gainean, oso gainetik, oso barnetik eraman dezula. Bai, ni jaso nun lan hau iteko enkargua, oin dela urte bete edo, eta esan ziaten, daukazu gaia, etxea, eta aktorek hauek izango dira, eta venga, animo. Ez asko lagundu diate. Eta bai, hortxe, netzako ere bai izan zen zerbait berria, ez? Nik antzerkiko gidoiak eta initun, baina, karo, bertsuak ez. Eta zen bertsoa, eta antzerkia pixka bat uztartu hartzan, eta hortxe bai piztina botan itzela, hola. Bai, doinuk behiratzen hasi, rimak nolazian, tal, kual, sortu bertsuak, moldatu, antzerkia sortu, bai, eta gero prozesu guztia zuzendu, bai. Hori batetik lanketa handi bada, baina bestalde, gaztei begirako antzeslan bat egitea, zuzentzea, bada bestelako erronka bat, gauza da aktore izatea, baina buruari egitea gaztei begirako lan bat egiteko horrek, buru uste asko eragin dizkizu horrek? Bai, gehien bat adintartea, gauza batzuk proposatzen itun edo pentsatzen itun, da esaten hau txiki gontzat da, eta hau handi gontzat, eta hau ez dakiz, eta beti hor nukan zalantza hori ez. Ez dakit, beti publiko familiarra esaten duten hori, bai, dena iristen oso zaila da, iruditzen zait, bai. Eta horrek bai eragin dizkitela buru hauste batzuk, baina, ez dakit, estrenua mintzan denetatik zeon, eta nik uste bakoitzak ulertu zula bere era, eta bere gaitasunaren arabera, eta hoi politia da ere, ez dakit, bakoitzak antzeslanaren irakurketa batea amatea etxea, ez, 8 urteko ume bat igual jongo zen, ostra, bera nola induten etxea, eta gero barku bihurtu da. Eta bere gurasoa jundiak, ostra, doinu hau, ez dakitzea ez politia. Eta ume txikiko bat gelditu da kolorekin, ez dakit. Ez ez aipatu esan nahia edo kontatu nahi dana, ez? Irakurketa irekia da, ikuslagoarentzat, baina era berean hor kontatzen da bi lagun, ez? Batetik basoan edo dagoen bat, eta bestetik bat gurasoekin haserretu, basora doa, eta han elkarrekin agertzen den abendura. Zer kontatu nahi da, berez, antzeslan horretan? Basoan ez, berez, da margolari bat munduan bizi dana. Igual hasierako idea baza, baina munduan bizi den margolari bat, ez dauka etxerik,
eta berak dio, berak egunero eraikitzen duela bere etxea, ez? Eta gero da lur, umea da, eta gurasoekin haserretu da, eta esan du, bueno, ni joango naiz hemen etxeko patiora eta nire etxea eraikiko dut. Orduan, bueno, besteak laguntzen dio etxea eraikitzen, etxe hortan hainbat abentura bizitzen dituzte, etxea bapatian barku bihurtzen da, tal, kual. Orduan, pixka bat gogoeta egitea etxearen inguruan, ez eta gai pila bat jorratzen ditugu, batetik propietatearen historia, bestetik etxegaben historia, etxeak zer suposatzen duen, batzuentzat ez, goxotasuna besteentzat ezinezkoa den zerbait, bai, eta hor badaude gauza potente dexente, ez? Ja. Beti ere, zure sormen lanetan arteak zerbait esan behar du, ez? Mezun bat egon behar du. Hori garbi xamar daukazu? Bai, nire kasun bai. Mezu bat saiatzen ez izatea moralina, hori bai. Hori etzin bate gustatzen, beti horiek egiten saiatzen naiz. Nik ez azkat erantzunak, nik zerbait balen bazkat, dudak, denba guztin, eta zalantzak, ez dakit posizionatzen de, askotan. Eta orduan, nire lanakin, erantzez lanakin, idatzikin de, hoxen nik uste transmitetzen. Lehen esate genuna ez, bakoitzak indezala bere irakurketa. Nik jarriko izuet modu netzako polit batean, eta gero bakoitzak indezala bere irakurketa. Hombre, noski, bazkat balore batzuk, eta hori nabaritzen dira eta transmitituko ditu, baina saiatzen naiz ez izaten moralizantia. Elkarrizketa horretik esan diazu, zuk normalean errex bentilatzeko galdetzen badizute zein da zure mire irakaslea zarela. Bueno, irakasle Gasteizen, zure egunerokoari lotuta, ez? Gorputz heziketa, eskorekin. Bai, justu aurten gorputz hizkuntza tokatu zait, ikasgaia, eta, gozatzen nahi naiz. Karo, nik... Unibertsitateko irakaslea zara, ezta? Unibertsitateko irakaslea, bai. Pixkate laugarren mailan ematen dut, iaia irakasle dian gaztei. Eta, karo, lantzen ditugu, antzerki teknikak, dantza, itzaltxinatarrak, eta orduan, disfrute bada. Praktika pila bat iten dugu, eta baitaren ikartzen dut artean ere esperimentuak iteko hor. Eta gero, etorkizunan, hauek behar bada, irakasle dianean, bere eskolan o bere jardueran, erabili ahal izateko teknika. Bai, espero dut, hoxe da asmoa. Bai, espero dut. Irakaskuntza hau konkreki nahiko libra da zuretzako prestaketa lanak egitea, metodo zehaz bat jarraitu behar dezu? Ez, nahiko librea da, eta gaina etze gustatzen kurtso hasieratikan itxita edukitza programa. Bai, bakit ze gai jorratuko dituten, baina asko aldatzea gauzak. Taldean arabera, taldearen erantzunaren arabera, gauza batzu funtzionatzen dute, interesatzaizkie besteak ez, orduan, horren arabera moldatzen juten naiz. Eta egia da bastante librea dela, bai. Ulertzen dut egun oso zezara irakasle izango, ze bestela ezakitzen bat ordu barko zenituzke, hau dena egiteko, ez da? Keba, ez. Ematen ditut astean 3 egunetan Gasteizen, bai, klaseak. Bueno, eta beste alor batean, zure lengusuarekin batera, hitzarekin batera, bazabiltza nolaiteko ipuin ilustratu, komiki, ipuin bide horretan, ez? Bai. Eta hor ja zure sormena garatzeko beste aldaera bat da, ez? Azkenean, diseinu eta grafika gintzan, ez? Lanean dabilen izarokin batera, bazabiltzate lan ezberdinetan. Okerez banago, proiektu bat badukazue ja eskuartean, ez? Bai. Orkestu ginen, lehenago ginen Zizurkilko abiok eta Zizurkilko festetan urte baten, pandemia urte hortan festa iketzanin, orduan proposatu zuguten ipuin bat itea Zizurkilko festetako maskotan ingurun. Eta hor elkartu ginen, sekulaz genuen batea lan hain, eta oso ondo funtzionatu zuen, oso ondo funtzionatu genuen. Ipuin ilustratu bat izan zen. Bai, hoi da, ipuin ilustratu bat. Eta hoi nik testu egin nuen, behak ilustrazioak eta ondo. Eta gero, sortu zitzegun proiektua, Nekane Txapartegi ieslari politikoan historioak kontatzeko nola baita ez, bere iesaldiaren inguruan, eta bere alabarekin zeukan harremana, hitz egiteko, ipuin ilustratua eta album ilustratua sortzea.
Eta horrekin atera zitzaigun aukera, bikotekan aurkezteko, Iruñan, bai? Parte hartu denunan, asko lagundu ziguten, eta azkenean, emaitza, ez? Eta hortxe gabiltza, ja hasiga argitaletxekin hitz egiten. Argitaratzeko bidean izango da? Argitaratzeko, bai, hoi da. Aipatzen ari zaren, ekan Etxapartegi kasu zehatz bat eta gordin bat ere, Astasuarra da berez, Suitza aldean edo ibili dana, olako gai personal zehatza eta nolait sentsiblea da pentsatzen dut, berak ere badakiela nondik nola zoazten ez. Bai, bera gaina, berak parte hartu du proiektu honetan, berak eta Uraitzek, alabak. Goi, bikoteka aurkeztu ginean, gure aurkezpen kartan jarri genuen, bikoteka da, baina gu laukoteka gatoz. Eta beraiek, hasteko, beraien testigantza edo eman digute, eta prozesu guztian horre ondia, beraien aportazioak inez eta ekarpenak inez, eta pixkat errebisatzen da. Karo, guke hoi nahi genuen, ze gutzakore bai, zuk esan dezuna oso pertsonala da, eta, pixkat beraiekin kontaktu hori mantendu du denbora guztian, bai. Antzez lanak, ipuinak arteak, lehen aipatu dugu, zerbait adierazi behar duela. Ez kasu honetan zer da, nolabait, ipuin ilustratunen bitartez atera nahi den gaia? Honekin, nik uste gehien bat ama-alaben arteko harremanaz hitz egiten deula. Oso testu inguru zaian, ze bera preso zegoela, dagoen harremana, alaba eta kartzelan dagoen amaren artean. Eta ipuin guztian zer, album guztian zer, horma bat ikusten da justu erdian, erdian beti ez, batzutan muitzen da alde batea eta bestea, baino horma hori zeharkatzeko ze bide bilatu zituzten, ez? Eta gutzako izan zen, berak kontatu zigun, ekane kontatu zigun komunikatziala marrazki bidez eta komiki bidez. Eta guri pasazizkigun beraien komikiak, eta bilat interesatu zitzaizkigun oso kiston histori zeuzkaten piratak eta ez dakiz eta nola bat ere, horma hori zeharkatzeko modua beraientzat izan ziren komiki horiek, ez? Hori, gehien bat, hitz egiten dugu, zilarrezko ibai ez, metafora bezala ama-alaben arteko harreman hori hortaz hitz egiteko, bai. Bueno, zure ertz asko ezagutu ditugu, baina gainera, jakin dut, poliglota zarala. Katalanera hitz egiten duzu, edo ez, katalanian ikasi zenelako. Bai. Italiera ere hitz egiten duzu ere. Ingelesez moldatzen zara ere? Bai, más o menos, bai. Ez zara galduko orduan? Ustet ez, ez dakit. Igual txinaldea jute banez, baina seguru ingeles egiten gauela. Baina hori zer da, erreztasuna daukazula ere hizkuntza? Bai, gustatu zait, asko gustatu zait, bai. Bai, eta ez dakit, nik ustet, bakoitza bere gaitasuna ditu, baina asko irakurtzet, eta, gustatu zaizkit letrak, hitzak, hitz baten esan nahia ez dakitenean, goen gaina oso horreza dukau Google, eta jartzet, eta ezin degatu du horrekin, bai, nik uste... Bai, matematikak zero, Eta lanerako ondo etorri zaizu, hizkuntza ezberdinak mendegatzea? Bai, nik uste baietz. Bai, de hecho, antzerki konpainia katalan batzukin lan hain dut, beste antzerki konpainia batek hemengoak kontratatu ninen italianoan ekilako, bai, hombre. Horrek ateak iregizkizu. Bai. Neri bakarrik geratzez galderat egitea, noiz lo egiten dezu. Xente ikete, bai. Goiz esnatzen naiz. Baina egia da goiz hartzen naizela. Eta, deskantxoa gehien bat azken urteoetan asko zaintzen ari naiz, egia da, garai batean igual gutxigokin konformatzen itzela, baina... Baina atxedena behar-beharrezkoa da. Bai. Gorputzarentzat eta buruarentzat. Bai, erabat. Ederki, eskerrik asko eta zorte hon eta segi 11 lanetan. Segiko dugu. Bale, venga. Martxan dagoen antzezlan batean murgiltzea arriskutsua da. Bai, arriskutsua dela iruditzen zait, zati da arriskutsua, ez dakit oso arriskutsua den.
Segun. Ez, gauza arriskutsua badaude munduan. Ez, gaina, aste honetan, mira, justu sartu naiz martxan dagoen antzeslan batean, eta nire izpagaldetzia nahizu, eta nerviosa zaude, eta esaten nion, ez, antzerki bada, eta zer pasako, gaizki atatzen bazai, gehienez ridikuluen got, eta iesta. Askotariko sormena garatzeko zein da sekretua? Irekita egotea. Irekita egotea, eta beldurrik ez izatea, eta beldurrik ez izatea gauza berria probatzeko, gauza berria proposatzeko, eta hoxe. Zenbat bider esan duzu hau ez egin etxean? Inoiz ez? Ke ba? Indezatela eta probatu dezatela, bai. Bueno, bai, esati diet, zirkuan umiai malabarak eta erakusten dieten tremenda, hola, esakit. Bueno, etxea junda arrautzakin probatu eta alda gero esakit, bueno, ezin, holako gauzak bai, baina bestela, probatu dezatela, bai. Aktore, zuzendari, akrobata ala malabarista. Bai, malabaria batzutan egin behar izaten ditut, denborakin eta egutegikin eta holako krokis batzukin behar izaten ditut, horrekin malabariak bestela, aitortu behar dut, oso txarra naizela malabarietan. Irakasten bakit, baina gero nahi matizkiazu 3 pelota eta desastre bat naiz. Gure zirkua zein herritara eramango zenuke? Zizurkilea. Dudi gabe. Eta esan diote, askotan ikerri, zizurkia eman behar dela, eta, bueno, a ber, noiz patxiristan, kriston zelaia dauzkau. Akrobaziak egiteko gorputza zaindu behar. Eta burua, burua baitare, bai. Eta desente ustez zaindu behar dela, igual gorputza baino gehiago, Baina, bueno, hortan ikasten, burua zaintzen eta gorputza zaintzen bila batean. Listo.